Lehen hezkuntzako 171 ikaslek aurren parte hartzea sustatzen duen gobernuserako bidaia komikiaren aurkezpen antzestuan parte hartu dute. Ultzama kampusaren baitan Tafallako Silo Zaharra etxe bizitzetarako birgaituko da eta Aronoz Mugairiko bidezainen etxeak adinakoentzako egokituko dira. Landarte 2023ko kultur sorkuntza garaikideko 5 prozesu hartuko ditu Nafarroko landa eremuetako herrietan. Iruñe herriko zezenketarik ez sareak zezenketarik gabeko San Ferminak aldarrikatu dituzte. Dagoeneko ezagutzen aldira uztailaren 23an Iruñeko hauteskunde mailetan arituko direnak. Posta bidezko botoa determinantea izango dela ohartarazi du EH Bilduko. Baztango jauregi zarrea dorreak ateak ireki ditu. Erratzuko San Pedro bestak bihar hasiko dira eguerdiko 12an botako den altxaferoarekin. Donestebeko bestak bihar arratsaldeko 8 botako den txupinazoarekin hasiko dira igandera bitarte, besta egitarau zabala prestatu dute herrian. Nafarroko 5 ikastetxetako lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailako 171 ikaslek gardentasunaren eta parte hartzearen printzipio demokratikoetan sakondu dute. Nafarroko gobernuko lehendakaritzaren eta gobernu irekiaren zuzendaritza nagusiak haurtzaroan eta nerabezaroan parte hartzea sustatzeko argitaratutako gobernuserako bidaia komikiari esker. Gobernusera bidaia komikia 8 eta 12 urte bitarteko umei zuzenduta dago. Proposatutako bilbearen bidez, gobernu ireki garden eta parte hartzaileari lotutako konzeptuak hurbildu nahi dira. Hartzaileen adinarekin bat datorren hizkuntza erabiliz eta ikasleak erabaki kolektiboak hartzen hasi. Komikia belatz marrazkilariak egin du eta 6.000 ale inprimatu dira. Nafarroko ikastetxetan eta aurrekin harremana duten erakundetan zabalduko direnak gobernu irekiaren esain nahiri eta konzeptuari buruz informatu eta hausnartu izan dezaten. Komiki hori hartzailei helarazteko Nafarroko ikastetxetako ikaslentzako dinamika teatralizatu bat jarri dabian ekimenaren gidoia Urtsintxarekin Aisialdi Eskola elkarlanean eginda Sandra Agerri Zodiakoa eta Maialen Diaz Seleniako pedagogoen eskutik. Tafallako Silo Zaharra bizitegi erabilerarekin bizi berritzea eta Aronoz Mugairiko bidezain etxeak adinakoentzako apartamentu gisa birgaitza dira 7. Ultzama nazioarteko kampuseko ikaslek jorratuko dituzten bi ariketa praktikoak. Atzo hasi dute ibilbidea Silo horretako instalazio industrialak bisitatuta. Udako eskolaren edizio honetan karrera bukaerako proiektuko 14 ikaslek eta titulatu berriek parte hartuko dute. Zehazki Espainia, Portugal, Italia, Eslovenia eta Estatu Batuetako arkitektura eskoletatik etorritakoak eta arkitektura eta gizartea fundazioaren eta Nasubinzaren beka jaso dute erakunde antolatzaile gisa. Ikaslek 2 kasu praktikoetarako aurre proiektu bat egingo dute aste honetan. Horretarako Patxi Mangado arkitekto nafarrak Arkitektura eta Gizartea Fundazioko patroiak koordinatzen duen profesional talde baten tutoretza izango dute. Arkitekto aipagarri hoien artean daude Eduardo Souto de Moura, 2011an arkitekturako Freezer saria jaso zuen Portugaldar arkitektoa, Camilo Rebelo, Joao Pedro Serodio, Maria Jose Pizarro, Sara de Giles eta Bet Capdeferro. Tafallako Uxueko Andre Mariaren kaleko 8. zenbakian dauden instalazio zaharrak bizitatzeko, Jose Maria Ierdi Nafarroko gobernuko lehendakari ordea etxe bizitza eta proiektu estrategitako konsellaria, Ana Bretaña etxe bizitza zuzendari nagusia, Xabier Alkoaz herriko alkatea, Berta Uriz, Nasubinzako etxe bizitzako zuzendaria eta Patxi Mangado arkitektoak izan dira. Zehazki, ikasle talde bietako batek aurre proiektu bat diseinatu beharko du Tafallako udalaren jabetzako nekazaritzako Silo Zaharraren egokitzapenari buruzkoa, bertan babes ofizialeko etxe bizitza publikoa sustatzeko. Kampuseko ikaslei eskatutako ariketa praktikoan etxe bizitza tipologia desberdinak planteatzen dira, zehazki 1, 2 eta 3 logeletakoak, eta lurzatiaren kanpoko urbanizazioare barne hartu beharko da. Bigarren ariketa praktiko Aronoz Mugairi herrian zehazki kokatutako bidezainen etxeak deiturikoi buruzkoa da. Hoiek 70ko hamarkadan eraikitako etxe bizitza tipologia hortako oinarri gisa hartzen dira, eta Nafarroko eta Estatu mailako kokapen askotan errepikatzen da.
Bigarren tailerrontako ikasle beren proposamenen eraikuntza irtenbide errepikakor bat sartu beharko dute etxebizitza horien erabilera gizartearen behar berrietara egokitu ahal izateko. Zehazki, irisgarritasun baldintza egokiak eskaintzen dituzten adinekoentzako logela bateko etxebizitzak diseinatu beharko dituzte, baita etxebizitza bakoitzeko terraza bat dutenak ere. Era berean, eraikinaren inguratzaile termikoaren energia berritzeko proposamena egin beharko da. Landarte 2023 programa Nafarroko bortz herritan gauzatuko da. Programaren barnean hainbat artistak eta sortzailek zenbait kultur prozesu sortuko dituzte herri hoietako biztanlekin elkarlanean. Zehazki Aizpea DH artista Amesko Ibarrean izanen da, Itxaso Jimenez Iribarren hezitzaile eta artista bisuala Berbintzanen, Andrea Munien arkitektoa Gabarderalen, Oier Zuniga aktore eta ilustratzailea Jaurrietan, eta Victor Masferrek eskultore eta artista bisuala Urragoitin. Sorkuntza prozesu horiek une honetan hasierako fasean daude. Artistek uztaila amaiera arte eginen dute prospekzio lana, bide horretan lan eginen duten herriekin loturak ezarriko dituzte. Ondoren beren proiektuak definitu eta urriaren 2 arte garatuko dituzte. Ignacio Apeztegia Bianako Printze erakundeko zuzendari nagusia Lorenzo García, kultura ekintza zerbitzuko zuzendaria Ane Ibañez, proiektuaren koordinatzaile taldeko kideak atzo aurkeztu dute Landarte programaren 7. edizioa. Programako talde tekniko eta parte hartu duten artistak izan dira haiekin. Horrez gain, aukeratutako udalerriak tokiko agintariek grabatutako bideo batzuen bidez ordezkatuta egon dira. Landarte kultur zuzendaritza nagusiak Bianako Printze erakundeak landa eremutik sorkuntza garaikidea erraisten duen programa baten alde egiten duen apustua da eta sorkuntza egiteko modua egiten den hori bezain garrantzitsua da, Apeztegiak adierazitakoaren arabera. Iruñariko zezenketarik ez sareak zezenketarik gabeko Sanferminak aldarrikatu dituzte berriro. Iruñan egindako alkartaratze batean. Sanferminetan ohikoa bihurtu den 7 kale jiran parte hartzeko deia zabaldu dute. Dagoeneko egiten alda hauteskunde orokorretarako Iruñako 279 hauteskunde mailen osaera zehazteko egin den osoko bilkura bereziaren zozketaren emaitzen banakako konsulta. Bakoitzak atzotik aintzinera hauteskundetan rol bereziren bat betetzea egokitu zaion egiaztatzen halko du. Konsulta horren bidez, halaber uztailaren 23an bakoitzari zein hauteslekuetan, maitan eta taletan bozkatzea dagokion ere jakiten halko da. Bozkatzeko eskubidea dutenek udalaren webgunearen atarian bidez ezagutzen halko dute zein egoeratan dauden. Halaber, informazio hori 010 herritarrentako arreta telefonora dituta ere jasotzen alda. Edo 948 420 telefonora Iruñaz kanpotik edo telefono operadore baten tarifa 4aren barruan deitzen bada. Azken hauteskundetan bezala erroldako zerrendak ez dira jendaurrean jarriko, hortaz bideo hietako batera jo beharko da. Konsulta egin nahi duen personaren nortasun agiri nazionala zenbakia eta lehen abizena erabilita. Bertan, honako informazio hau egonen da eskuragarri. Identifikazio datuak, botoa zein hauteslekuetan eman, hautes barrutia, hauteskunde atala eta maila. Orain hasiko dira zozketa bidez izendatutako 2311 personeri jakinarazpen ofizialak igortzen eta mailetako kideak, mahaiburuek edo ordezkoek 7 eguneko epea izanen dute jakinarazpena jaso eta hortik aintzina alegazioak aurkezteko. EH Bilduko zenbait ordezkari Korreoseko bulego batera hurbildu dira eta bertan adierazi dute oraingo hauteskundetan inoiz baino garrantzi handiagoa izango duela posta bidezko bozkak. Eta gogorarazi dute uztailaren 13 arte epea dagoela bozka eskatzeko. Posta bidezko bozkak izango dira determinanteak hauteskunde honetan. Beti esan dugu bozka progresistak eta soberanistak ezin direla etxean geratu. Kaso hontan, ez da bakarri etxean geratu, ezin direla kanpoan geratu. Eta horretik, hauteskunde hauek izango direla oso bereziak. Bai,
garaian izango direnegaitik eta bere importantzia gaitik. Hortaz, azpimarratu nahi dugu, kanpora joan aurretik, etxeko lanak egindak utzi behar ditugula. Uztailaren 23an, esaten dugu horretaz eta horregaitik azpimarratu nahi dugu, kanpora joan aurretik, etxeko lanak egindak utzi behar ditugu. Ezin dugu bozkarik galdu biderik. Uztailaren 23an, hauteskunde bozka ematera aukerarik ez baduzue, oroitzen dizugu eska dezakezula bozka korreoa eta epea dago eskatzeko botoa uztailaren 13 arte. Madrilen indartsuak izatea eskubideratuko du, izango du posible ekartzea lorpen sozialak eta nazionalak Euskal Herriara. Urtarrilaren 23ko hauteskundetan langileen eta gehiengo sozialaren eskubideak ditugun jokuan. Horregaitik da garrantzitsua ezkerreko soberanisten boto guztiak zenbatzea. Ezin dugu bozkarik galdu bidean. Zabaldu den zikloari eutsi egin behar dugu, aldaketari jarraipena eman behar dugu eta lortuko dugu. Baina guztien eskuetan dago, insistitzen dut. Uztailaren 13 arte dago epea korreozko boto eskatzeko. Lehen egin genuen eta orain berriro egingo dugu. Eskerrik asko. Iruritako jauregi zarrakateak ireki ditu. Inaugurazioa egin zen pasaden hortziralean, horretarako hainbat ekitaldi eskaini ziren bertan, Elizondoko abesbatza txikiaren eta Iruritako fanfarraren emanaldiak ere. Aurkezpen ekitaldian parte hartu zuen Bailarako alkate berria den Fernando Ambustegik. Aurkezpenean bisita gidatu bat eta ikus-entzunezkoarekin borobildu zen, eta eguna bukatzeko suak egin zituzten perotxenaren belagailean. Jendaurrera zabalik egonen da jauregi zarrea uztailaren 8 irailaren 17 bitarte eta bisita gidatuak eta bertako produktuen dastaketak eginen dituzte. Asteazkenetik hortziralera irekiko dute 11 ordu batetara goizez eta 8 7 arratsaldez. Eraikin hau dorrea gisa ezagutzen bada ere, jauregi zarrea du berezko izena. Eraikin hau Oronozko jauregia dorretxearekin bat Baztango eta Nafarro osoko jauregi zarrenetakoa da. Juan Labriten eta Katalinaren garaiko 1486ko errege zedularen jada erresumako 12 etxe zarnetakotzat jotzen da. Leinu etxe izan zen, Narbarte leinuarena hain justu. Estiloari dagokionez badator Zubiriako dorretxearekin. Arraiozko jauregizarrekin eta Donamariakoarekin, aipatutako hien moduko arlan luzuezko bloke kubiko galanta baitu. Hori dela eta gotorleku itxura du. Bekoaz gain beste 3 solairu ditu. Eta nahiko ziur esan daiteke azken solairua eranskin modernoagoa dela, intzineko egitura edo oholtzaren bat ordezkatzen duena ziurrenik, izan ere aurrekoen kasuan ikus daitezke alakoak. Eraikin honi egin zaizkion zahar berritze ugaritako batean, bitxia da benetan egalz bati atxikitzen zaion kanpoaldeko armailaldi edo eskalinata, zeinera berean harrizko eta zurezko zutabez euskarrituriko portiko batek babesten duen. Bihar hasiko dire Erratzuko San Pedro bestak eta igandera bitarte adin guziendako ekitaldiak eskainiko dira herrian. Horrela, bihar ekainak 28 goizeko 11 ordu bitara puzgarriak izanen dira. 12 botako da txupinazoa. Ordu bitan aurren bazkari autogestionatua. 3:30 5:30 puzgarriak. Arratsaldeko 5 hasiko da izpegiko 14. igoera, ondotik txokolatada herrian. Ilunabarreko bedetzitik anaintzinera LGTBI ikusgarritasunaren aldeko elkartaratze egingo da plazan. Bedeziterritan zopak plazan eta ondotik dantzaldia beinatekin. Ekainako 29 hortzegunean goizeko 10 argisoinuak, 12 herriko dantzari txikiak plazan, ondotik mutil dantzak eta luntxa. Arratsaldeko 4 kalejira herriko txistulariekin, 4 mus txapelketa karpan eta mojita da. 7 los cazahuetes mariachiak. 9 mutil dantzak gaita eta larrain dantza.
11 aterritan pintxaldi irekia. Hortziralean ekainako 30, goizeko 10etan argisoinuak 10 herritan aurrendako jokoenen gunea, 12 poteoa elektrotxarangarekin. 2 erditan herri bazkaria kanpinean, 4 erditan erratzuko pilotari gaztetxoen partidak, 5etan kalejira elektrotxarangokoekin frontoian, 7 pilota partidak emakumezkoetan San Fermin txapelketako finalerdian, gizonezkoetan Artola Eskiroz, Larrazabal Imaz. 9 mutil dantza, gaita eta larrain dantza, 11 dantzaldia Iparlan Frantziskorekin, 11 kontzertuak Itaka, Mis eta Ahozakil konexioa. Uztailak 1 larunbatean, goizeko 10etan argisoinuak, 11 herriko trikitilari, pandero jole eta buru handiak, 11 pilota partida Gorostapolon, ordu 2 Oliba ezur jaurtik eta txapelketa Gorostin. Ordu 2 zikiro jatea uspolariek alaiturik. 7 balerdiren konzertua Zubipuntan. 9 mutil dantza, gaita eta larrain dantza. 10 dantzalea Bizpairu Pelau taldearekin eta ordu 2 Kalima Limon Elmo. Donestebeko San Pedro bestak bihar hasiko dira. Arratsaldeko 6 bezperak abestuko ditu mendi abes batzak elizan. 8 botako da Txupinaz herrian, ondotik kalejira Donestebeko txistulariekin eta elutxa txarangarekin. Herriko elkarte eta ostatuetan zopak eskeniko dituzte. 12 herritan Bizpairu Pelau taldeak konzertu eskeniko du Santa Lucia plazan. Ekainako 29 hortzeguna 9 Diana Gaiteroekin, 11 meza nagusia, Agur Donestebe trapatan eta bandera dantzak eguerdi partean. Txistulareak, erraldoi eta buru handiak eta luntxa udaletxe azpian. Arratsaldeko 8 aurrentzako tailerra Santa Lucia plazan. 6 Aizkora Apustoa Behartzanan, Iker Bizente Larrañaga Txikia eta Mugertza. 8 Donestebe kantuz eta dantza Santa Lucia plazan. 10 erreka dantza taldearen ikuskizuna Behartzanan. 12 DJ Santa Lucia plazan. Hortziralean ekainako 30 goizeko 9 Dianak Gaiteroekin. 11 kalejira erraldoiekin eta dantzari txikien ikuskizuna. 11 udal txikiari ongi etorria eta Txupinazoa. Ordu 2 udal txikia aukeratzen parte hartu duten aurren bazkaria eta gazte burunbaren bazkaria mozorratuak. Gaia Far West, ondotik gazte jokoak. 4 herritara puzgarriak Behartzanan udal txikiak emanen dio hasiera, ondotik udal txikiari diploma banaketa eta botere itzulera. 5 herritan aurorak eta kuadrilak kalejire eginen dute herrian barna elutxa txarangarekin. 8 Katu Kolorez Santa Lucia plazan, 10 eta 4 zezen suzkoa Behartzanan eta 12 herritan Alaiki Santa Lucia plazan. Uztailak 1 larunbatean goizeko 10 Diana txarangarekin, 11 Donestebeko erraldoien konparsa eta buru handiak. 12 herritan berso saioa Santa Lucia plazan, Miren Amuriza, Eneko Lazkoz eta Uxua Alberdirekin. Arratsaldeko 4 mus txapelketa Santa Lucia plazan gazte burunbaren eskutik. 6 Odein Magoa eskolako aterpean, 8 Txutxin Ibañez Santa Lucia plazan, 10 eta 4 zezen suzkoa Behartzanan eta 12 herritan Fango Santa Lucia plazan. Uztailak 2 igandean, bestetako azken eguna Donesteben, goizeko 9 Diana Gaiteroekin, 11 Donestebeko erraldoien konparsa. Goizean lagun artean bazkaria prestatu musika zalaiturik, ardoa, sagardo ura, ogia eta kafea udalaren kontu. Argitxu elkartaren artisau feria herrian, ordu 2 herri bazkaria intzakardin eta kaldereteak. Ondotik erreka igoera. 7 musiko erromeria Santa Lucia plazan, Heiki Adi taldearen eskutik. Ondotik kontzertuan Malcolm Joe Band ACDC tributu taldea Santa Lucia plazan, 10 eta 4 zezen suzkoa Behartzanan, ondotik azken kalejira txarangarekin eta gaixoani.